ikasleen porrotaz hitz egiten da sistemaren porrotaz beharrean. Porrot egiten dugu merkatuaren logikan txertatzen ez garenean, txertatu nahi ez dugunean. Porrot egiten dugu desobediente adierazten garen aldiro, ez dutelako piezari mugitu nahi. Porrota deitzen diote haien porrota eragiten dugun aldiro. Porrota deitzen diote, baina guk badakigu borroka dela. Lau pareta hauen artetik Euskal Herriaren luze eta zabalera, bi igandean behin, gure garaian. Hezkuntza sistema agorpen eta inboluzio fase batean dagoela esan genezake, izan ere logika merkantilistari tiraka hezkuntza enpresa pribatuen esku dago eta gure ibilbidea lan munduratzera bideratzen da. Eta horri beste hainbat faktore gehitu behar zaizkio, digitalizazioa, autoritarismoa eta abar. Eta hor garrantzitsua da hezkuntza sistema eraldaketarako tresna modura ulertza eta hor ikasle mugimenduek paper handia jokatzen dutenez, gaurkoan ikasle mugimendua hitz egingo dugu. Ikasle mugimendua hitz egiten hasi aurretik ordea entzun ditzagun aste honetako bost albiste. Jendetza bildu zen Gasteizen martxoaren 3ko biktimen memoria eta justizia aldarrikatzeko, sarraskiaren urteurrena ospatuz. Martxoak 3 elkarteak azpimarratu du aitortza positiboa dela, baina egiaren, justiziaren eta erreparazioaren bidean oraindik asko dagoela egiteko. Arratsaldeko martzan istiluak izan ziren. Euskal Herrian euskarazek salatu du Tolosan bere kide bati eraso bat egin diotela, euskaraz hitz egiteko eskatu izanagatik. EHR-en arabera, tren geltokiko segurtasun agente batek gazteari eraso egin zion, mutilak euskaraz hitz egiteko eskatzean. Tolosako alkateak salaketak kezka sartu du eta udalak azalpenak eskatuko dituela iragarri du. Auzitegi Nazionalaren fiskaltzak Xabier Zabalo Zumarragarra espetxera itzularazi du. Zarek jakinarazi duenez, astelehenean itzuli zen, 2. graduko erregresioa jasan ondoren. Hasieran, Lakuak eta Zabaiako espetxe zaintzako batzordeak 3. gradua onartu zioten, baina Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak helegitea aurkeztu du. Bizkaiko Diputazioak hizkuntza eskakizuna murrizteko asmoa iragarri du, lanpostu batzuen erdirasoik aplikatuko litzaizkieke. LAB sindikatuak ohar batean salatu duenez, Aldundiko buruzagiek murrizketa horren berri eman zuten azken negoziazio mahai batean, otsailaren 20an. Erabaki honek hizkuntza normalizazioan atzera egitea ekarriko duela adierazi dute. Bertan behera utzi dituzte Gaztea sariak langileek greba egingo dutelako. Zuzendaritzaren erabateko isiltasuna kritikatu dute, eta lantaldea jasaten duen prekarietatea eta diskriminazioa amaitza exigitu. Sari sozialetan eman dute horren berri langileek eurek, Instagramen sortu duten desgaztea izeneko kontu berrian. Eskerrik asko Irantzu eta albiste horri beste albiste bat ere gehituko diot, gaur garrantzitsua izango dena, martxoaren 20an ikama ikasle antolakundeak behar dugun hezkuntzarako independentzia lelopean mobilizazioak deitu baititu, eta horretarako horri buruz galdetzeko ibaetara joan ginen, ikamak berak antolatutako hezkuntza feministari buruzko hitzaldira ikaslei galdetzera ea zergatik mobilizatu behar garen. Hezkuntza euskaldun bat bermatzea adibidez. Nik uste dut gaur-gaurkoz hezkuntza bere horretan ez dela egokia eta ez dauela beteten guk ezartzei xauen helburu horrekin, ordan uste du bai izan behar dela hezkuntza bat errotik aldatuko dana, goiaz beste hezkuntza eredu bat sortzera, beste hezkuntza ideario bat osatzera, eta zentzu hortan ulerketan du izan behar dela, militantzia politikoak hartu bidauela lehen lerrua, eta izan behar dela beti gora erekiko da zerbait. Nik batez esango nuke gaur egun garen kurrikulume, eta beste gauza askon artean, baina ustet horrekin adieraziko ligukela gehiena, diferentzi gehiena ikaslei, azken finen, Madrilen sortutako kurrikulum badaukeulako, eta hor badibez Espainiko historia ikasten duen momentu markauta dago nola garen kanpoko estatu baten menpe, eta beste gauza askon artean nahi hori batez esango nuke aldatzeko. Horrez gain, daun matxismoa, faxismoa, eta hezkuntza sisteman faila asko dara, baina gehienan notauko genukena nik uste toi dara. Gure neurria eraikitzeko behar deun hezkuntza sistema. Precisamente justo aurretik aipatu duten helburu horreri erantzuteko ezinbestekoa dalako independentzia lortzea, eta independentzia hori lortzeko beharrezkoa dalako momentu honetan dauen olatu independentista erabatu eta jendea aktibaikia. Independentismokin batea eskutio hezkuntza sistema hobe bat edo aldaketa nagusi bat etorriko litzekela, eta azken finen lehen esan duten bezala kurrikulum aldaketa bat egotea posible izango litzeke.
Bueno, kalean entzun dugu zer dioten eta guk ere badaukagu zer esana, beraz, kaixo Irantzu eta Ibai. Aupi. Zer moduz? Ondo. Ongi. Bai, bueno, zuek ikasle bizitzatik gertuago zaudete edo ikasle izaten jarraiten duzue, beraz, zuek hobe jakingo duzue, baina ni ere naiz bereziki urrun hortik eta orain dela gutxi pasa naizenez, esan dezaket ikasle hori interesak ez direla jartzen erdigunean eta irakasle gutxi batzuen militantziagatik espalitz, ez genukela behar bezalako hezkuntzari jasoko edo batzutan ez dugula behar bezalako hezkuntzari jasotzen, ezakit zuen esperientzia nolako izan den? Ikasle moduan botatzeko pizka bat ikasle izatea zer denez, gako batzuk bai iruditzen zaidala ikasle izatea badela gazte izateak gurutzatzen duen zerbait horrek dakarren prekarizazioarekin ez, azkenan ikasleok ere horri aurre egin behar izaten diogu. Bestela ere, nire ustez ikasleria bada azken aldian bereziki infantilizatua dagoen talde bat, ikusten dugu irakasleen jarreretan edo ebaluatzeko metodologietan edo dena delakoan, eta hortaz aparte ere, oroar hezkuntza prozesua bai bizi esango nuke ikasleok, baina oroar beste hezkuntza prozesuko beste kidek ere bastante norbanakotik bizi dugula eta ez beste kolektibotik eta hiru gako horiek iruditzen zitezkian interesgarriak ikasle izateari buruz. Eta gero dago beste puntua dela, kolektibotik bizi dugunak edo da militantziara, unibertsitateak bai bultzatzen du, ez, bai, hainbeste mierda ikusten duzuna, militantzia, militante izatera eta militantzia espaziotara hurbiltzea eta harreman militanteak egitea, ez, eta pues hori da parte ona edo, ez? Hori da, eta zuk esan duzun horri tiraka, gaurkoan ikama ikasle antolakundetik nahi hartza ekarri dugu, apur bat mobilizazioaren inguruan hitz egitera eta orokorrean hezkuntza sistemari buruz hitz egitera. Bueno, kaixo, naia, zer moduz gatoz? Ondo, gustora, a ber zer. Ikusi duzu, gure maia zein den, kaer ordu zaigu, txaloarekin argiak aldatu egiten dira, baina saiatuko gara apur bat, modu serioa batean hitz egiten, ze gaurkoan gai serioak landuko ditugu, ikasle mugimendua, mobilizazioak, horren inguruan hitz egingo dugu. Beraz, kokatzeko, azaldu guzu zer den ikama antolakunda eta zertan datzen bere lan jarduna. Pixkat, ikama zertan ulertzeko nik uste lehenengo jakin beharra dula, ikasbalintza duinen alde burrukatzen dola, eta pixkat balio eraldatzaile batzutatik. Gero, ena sartuko aurreko historia guztin, eta gena pixka gehiengo dut iaurri ponentziatik aurrea nola ikusten duen. Hor pixkatik genuen baita mundun kokapen orokor bat ikusi, nola fasismoan gorakada gertatzen nahi dan, jaiotza tasa gesten nahi dan, eta migrazioa areagotzen baino horrek alare demografian aldaketa ez ton zehatzen, mantentzen. Gero baita aztertu genuen ponentzian baitan guztioi hezkuntza sistema nola islatzen zen, azkenen hezkuntza sistema delako estatu egituran zutabea eta izan da Frantziar eta Espainiar estatu zuzeneko eragina dauke gugan, merkantilizazioa, autorizazioa guztioi pixkat aztertzen deu, eta gero baita hezkuntza sistema izanik horrek Euskal Herrin eta gugan Euskal Herriko hezkuntzako ikasle bezala ze inpaktu dauken. Eta fasismoa nabarmena dela, estatu egitura bat Euskaldun izan da ez daukeunez buru jabetza hori baita nolabait uka huiten zaigula, eta pixkat ikama guztionentzako proposatzen duen alternatiba da Euskal Eskola publiko eta komunitarioa. Eta guztiontatik burrukatzeko ikama izango litzeke Euskal Herriko ikasle antolakunde feminista, ezkertiar eta independentista bat. Patu duzu ponentzia, iazko abenduen aurkeztu zenuten ikamaren bigarren kongresuko iaurri ponentzia, eta bertan azaldu zen dituzten gako batzuk Durangoko ekitaldi horretan, eta horietako gako nagusia agian ez izan daiteke ikama DBH eta batxilergoan antolatzetik pasatzen dela unibertsitatean eta lanbide heziketan antolatzera ere bai, zerk eraman zaituzte salto hau egitera ze beharrek? Azkenen guk ikusten genuen DBH eta batxilergon asetzen ziela behar batzuk, baino ez guztiz hezkuntza sistema guztia zabaldu zaizkenak. Orduan iruditzen zitegon baita militantzia epea edo muga oso laburra izaten zala hor,
2 urtekoa jende gehienantzat. Orduan hori luzau ez eta unibertsitate eta zabalduz, lortu duna da marko gehiota zabaltzea, hezkuntza sistema guztia zabaltzea, eta horrekin batea antolakundentzat azkenen inflexio puntu bat izan da, hortik horra ez dakit problematika gehiota iristea, gure lorpenak edo lortu deikeun horta zuzenago biderauta egotea, azkenen ez talako bakarrik DBH eta batxillergoa mugatzen. Eta ikama bebai, esan duzun bezala, ikasle mugimenduko antolakundea izan da, bai zentratzen zaretela ez, ikasleen borroka jartzen zuen erdigunean, baina baita noski jartzen zuela gizarteko eta Euskal Herriko problematikak, bebai hartzi dituzuela eta horiei erantzuna ematen diezula. Nolakotzat ikustu duzu oraintze bertan dagoen hezkuntza sistema eta bizitzen are garen testuingurua nola eragiten dio horreri? Bai, hor kokatzeko pixkat oraingo hezkuntza sistema garbi utxune pilo bat ditu. Puntuka edo esatezkoetan lehenengo batzetik ikasbaldintzak ez die duinek, nolabait egia da testuingurun arabera eta eremun arabera baita asko aldatzen dela, baina oro harrez die duinek, izan materialak edo inmaterialak, pedagogikok edo ekonomikok, ez gea askek ikasle bezala ere hortan. Gero hezkuntza eredu zapaltzailea da, patriarkala, autoritarioa, eta emakumek eta baita pertsona disidente guzti hortan baztertuk eta zapalduk izaten ja sistematizauta daulako. Hezkuntza ez da euskaldune, egia da eremu askotan eremu askotan gehiengoa euskaldune dela, baina oro harrez da bermatzen Euskal Herriko hezkuntza guztie euskaldune izatea, eta guztioi baita zapalkuntza kontsideratzen dugu, hezkuntza faxista da, eta ez da gurea. Bi estatu, gurek ez dien bi estatuk inposautakoa da. Beraz, horiek izango ziren gutxi gora bera utxunek, eta guzti horren ikamatik planteatzen duen alternatiba litzeke independentzia, azkenen independentzitik ulertzen deulako etorriko dela guk espero deun nazio feminista, askatzaile, ezkertiar, euskaltzale guzti hori, eta horrek baita bermako ligukela hezkuntza bat gure neurria eraikita, komunitario eta publikoa, eta azkenen herrie eta gugean hori erdigunen jarriko lukena. Aipatu duzu hezkuntza fascista dela, eta hainbatean hori bada gure inguruan ikusi dezakegun gauza bat, justo gaur egun, asko dira kasuak irakasle fascista edo erasetzaienak, kontatzen hasten bagara ez ezkigu sartuko atzamaretan, baino Leioako irakasle fascista, Gasteizen fascista eta erasetzaia eta beste motatako eraso pila bat, eta irakasle aparte gero egia da ez, olatu edo gorakada reakzionari hau ere ikaserian nabaritu dezakegula, eta egia da horren aurrean ez hezkuntza instituzioek dauzkaten erantzun kaskarrak edo daukaten erantzun eza zuzenean dela bastante lotxagarria eta onartezina askotan. Bai, ez, azkenean hor ulertu behar duguna da fasismoa dela sistemaren adierazpiderik bortitzena, hau da, fasismoa ez dela sistematik ateratzen den zerbait baizik eta muturreko adierazpide bat. Hori nik uste dut gertatzen dela ez, krisi testuinguruan gaudenean, eta momentu honetan krisi testuinguru batean gaude, jendeak ezin egon hori sentitzen du, jendeak ez daki etorkizunaz zer izango den, eta horren aurrean fasismoa edatu egiten da, ezin egon horretatik tiraka, eta azken batean, erreakzio fasistez gain, erreakzio patriarkalak ere baditugu, eta hori sistemak berak uzten du egonkortzen, eta horregatik erantzunak ere ez dira behar bezalakoak, ez dute fokoa aldatzen da, ez dute nahi sistema aldatzea, baizik eta sistema aldatzen gabiltzan horiek ikusten dituzte arazotzat, izan feministak, izan beste hainbat eragile, ikasle antolakundea, eta bar. Orduan, nik uste dut hor gainera legeek ere pixu handia hartzen dutela, hezkuntzaren kasuan batik bat, orduan nahiko nizuke galdetu Euskal Herrian pixu daukaten legeek, ze lege ditugun, eta nolako utxuneak dituzten batik bat. Bai, pixkat legena ulertzeko, hasteko esan aldaketa politiko bat ematen danen legen baita aldaketa ematen dela, ez legea guztiz igual ez da aldatzen, baina legen aginten daun alderdik aukeratzen dela pixkatu inundik bidera, orduan hortik hasita
esan bigarren hezkuntzako eztabaidak hasi ziela 2023 ingurun edo pixka eta areagotzen eta politikan guainik eta presentego egoten eta guzti horrek ekarri zola azkenen LOMLOE legea, aplikau zen 2008an, naiz eta 2023 aldaketa batzuk izan zituen eta egia da pentsau zala bere garaien mandeizkela aukera batzuk hezkuntzan baliabide batzuk edo hobekuntzan bat edo izateko, baina hoi da pentsau deken zerbait, gero ikusiko dula nola ateratzen den. Eta hortik aurrea, unibertsitate dagokienez, behar legoke losu legea, aplikau zana baita 2023, baina apenas aldaketa handik etzon ekarri azkenen Espaini mailako lege bat izanik, euskera ez do bermatzen unibertsitaten, eta matrikulazio tasak eta guzti hori berdin jarraitzen da, ikusi daikugu baita ikaslean hortan. Eta gero iparraldeko idagokionez nik uste Ibaizuk igual hobeto azalduko ezula nik baino. Bai, baneukan prestatuta zerbait aipatzeko, Seikama berez bada antolakunde bat baduena ikuspegi nazional bat, eta naiz eta gaur egun ez antolatu iparraldean baldintzarik ez dagoelako momentuz, bada markatu beharko lukeen apustu bat, eta aipatzearen iparraldeko hezkuntza sistemaz, hemen existen dira autonomia erkidegoak badaukatenak nolabaiteko autonomia bat legeak egiteko eta hezkuntza sartzen da euren eskumenetan iparraldean daukagun erakunde publiko bakarra Ipar Euskal Herrian hiri elkargoa da eta ez dauka hezkuntzako eskumenetik hezkuntza zuzenean estatutik kudeatzen da, dena Parisen erabakitzen da ez bada Bordalen, orduan Parisen erabakitzen dira bai programak, zenbat irakasle jarriko dizkiguten, zenbatez, zakitzer, eta horrelako gauzak, eta azken aldian egon den azken erreforma kontestatu ere, Blanquer ministroaren erreforman sartu zuen basoko erreforma eta hor sindikatuen sekulako olatu egon zen, baina nahi sartuko zabera hor, eta gero ere iparraldean eskaintza aldetik xorarte badago eskaintza nahikoa, baina sartzen garenean ja goi mailako ikasketetan oso gutxi dira iparraldean ikastera geratzen diren ikasleak ez dagoelako eskaintza erikia gutxi batzuk hegoaldera etortzen gara euskaraz ikasten jarraitzeko, baina gehiengo handi bat Frantziara doa galduz izan duten kontaktu hori euskararekin euren hezkuntza prozesuan, eta ezkenik aipatzearen gako labur bat ere euskararekin hemen jakina da EAN eta Nafarroan babes ezberdinak dauzkala euskarak, baina iparraldean zuzenean ez du babesik, etxaiak gehiago, murgiltze eredua sare publikoan iaia inexistentea da, eta de hecho konstituzioaren aurkakoa da murgiltze eredua 2021etik erostik, eta hori azterketak euskaraz ezin dira pasan naiz eta euskaraz ikasten dugun, eta hori, dagoen eskaintza urrian goi mailan iparraldean, euskaraz bakarrik iaia euskal ikasketak ikas daitezke. Orduan, hori litzateke bizkat panorama iparraldean ikusten dugu Euskal Herria dagoela zatituta hemen ere berriz. Zapalkuntza ezberdinak ditugu, kanpotik datozenak askotan, eta horretarako zuk proposatzen duzu ez, burujabetza lortzeko hezkuntza eremuan proiektu komunitario bat, eta jarri duzu independentziaren aldarria erdigunean, zerk eraman zaituzte hau egitera? Independentzia azkenen ulertzen dulako bide bezala antifasismotik, borroka independentistatik, feministatik, ikasbaldintza duinen aldeko burrukatik, eta azkenen independentzia ulertzen dulako baliabide bezala gero guk lortu nahi deun hezkuntza hortako bideen, ez? Osea, independentzi gabe eta gure estatu propio gabe, azkenen euskal sistema bat elitzekelako guztiz existituko edo elitzekelako gure izango, eta gurea ez izate hortan implikau nahi ditugun hainbat baldintza elitezkelako implikauko.
hoxe. Bai, eta gainera esan duzu lehen hezkuntza euskalduna ez dela eta euskalduna ez izatea bada naiz eta euskaraz izan markoa ere ez delako Euskal Herrian testu inguratzen ez, eta hor esan duzu independentzia jartzen duzuela erdigunean, eta nola nahi duzue edo zein da zuek marrazten duzuen bidea esan duzue komunitarioa, baina nola nahi duzuen marraztu bide hori edo ze militantzia eredutik edo... Bai, pixkat lehenoko kau dituten zapalkuntza guzti horien kontra guk buelta eman nahiko genek. Azkenen esan etena ikasbaldintza duinen gainen askatasun material eta inmaterialak izatea iritsi, hezkuntza eredu askatzaile batea iritsi, zapalkuntza oron gainetik azkenen ikaslea pertsona bezala eta kolektiboki baita balorauko dona, ez bakarrik individualki eta puntuazio baten bidez edo marko zehatz baten barrun sartuz. Gero baita azkenen hezkuntza euskaldunen nahi dugu, zer gutxigo ez, ez dakit gu hemengok izan da, eta nik usteet, hain Nafarron baita zonifikazio legekin eta guzti horren kontra pixkat merezi deula baita hezkuntza euskaldun bat, azkenen gure nazio ikuspegitik, besteik, hoxe dalako daukeuna. Gure hezkuntza bat, antifaxista baita, gaur egun mundun daukeun egoera ikusita, nik usteet besteik ez dela gelditzen, eta pixkat hoxe, da margotzen duguna, eta hortako behar deula ikaslerie mobilizatzea, gurekin batea, ze azkenen denoi eragiten digun zerbait da, eta guk espaldin badio horri aurre egiten, aberzenek egiten duen. Bueno, eta bukatzeko behar dugun hezkuntzarako independentzia lelopean deitu duzuen mobilizazioa, esan dugun bezala martxoaren 20an, eta mobilizazioa deitu duzue bai unibertsitatetan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan eta lanbide heziketan. Orduan, bukatzeko, nahi baduzu zer esan, zergaitik mobilizatu behar gara egun horretan, eta... Azkenen esan, proiektu politiko buru jabe bati jarraipena egiten espaldin badiou, ez gala iritsiko ez da gure helburuk inondik inoare lortzea, dena ez dela bakarrik, esei eta 5 ordu ikasi eta kristonotatera eta zuzure burukin goztua gelditzea, hortik aparte mundu oso bat daula, eta lorpenak hortik aurrea baita dijotzela, eta ez dakit, gure eskubideen defentsan lehen esan detena. Gu ez baldin baga mobilizatzen inorrez dela mobilizau behar, eta independentzin alde nik uste guain gaina fasismoan gorakada nabarmenakin eta kriston lana daukeula iteko, eta ikasleen partetik baita asko aporta doikela. Gombiat zaitxoet martxoako gehi, kale gurekin bate hartzea. Hori, kaleak hartuko ditu, eta eskerrik asko etortzeagatik, hainbat gai ukitu ditugulako, testu inguratze bat egon delako, legei buruz hitz egin dugulako, baita Euskal Herrian dugun panoramaz, beraz, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuken? Ez hoxe, eskerrik asko. Bai, zuei. Ikasle mugimendua hitz egin dugunez andereño modura jarriko naiz eta galdetuko dizuet ea ze ikaspen atera duzuen honetatik. Ze ikaspen... Irantu ez jarri arpegi hori. Garrantzitsua dela ez, gaur egun daukagun hezkuntza eredu individualista gainditzeko. Militantzia eta martxoako gehian kaleak hartzea ikamarekin batera. 10 bat jarriko dizuet orduan. Eskerrik asko Irantzu eta Ibai, eta eskerrik asko entzule horregoteagatik, Amerika Telebistari ere eskerrak, badakizu etxapa hau amaierako betikoa da, eta ondo segit, aurrengo batean berriro beste podcast batekin etorriko gara. Entartidetu klakera.